aita politikoki, PNV-koe zen, itxuraz, eta, ez dakit ze garaian edo izan zuen, izendatu zuten hango batzokiko lehendakaria edo, arduraduna. Eta gerra denboran horrela aurkitu zuen. Orduan, nazionalak arrasate inguru zirenean, eta alde egin zuen. Alde egin zuen Bilbora. Bilboan lortu zuen lan bat bere modukoa, eta amata lanera reba, arrasaten gatu ziren, momentuz behintzat. Pero, claro, nazionalak lehenengo arrasate, gero Durango hartu zuten, eta gero, ziren Bilboraino. Orduan, ni hori ez daukat nahiko argi, baina uste dut, aita joan zan, enkarterrei duz, eta hor nun bai. Eta han zegoela, bere anaipiak bizi ziren Eskoia zan. Eskoia zan, okinak ziren, okindegi bat zeukien, eta, Bilbo hartu ondoren, ez dakit nola, baina pentsatu kontaktuak eta izango zuten, jendea joan eta jendea etorri, kontaktuak izango zuten, ze joan ziren bila aitaren gana. Eta, txuraz, bidean ibiltzeko eta mugitzeko behar zen dokumentazioa orain karneta daramagu, baina garai hartan karnetak ez ziren, baina salbo kondutua behar zen. Eta, osabadiek joan ziren, ez zutenan garai hartan kotxe izatea esan oso normala, baina gure plana gaitik furgoneta zeukien, ogia banantzeko, eta orduan urte Eskoia izatik, eta Eskoia izan ezagun kuartelik, guardia zibilena. Eta Aretxabaletara heldu, han bazegoen, eta geratu ziren, eta sartu ziren esatez, joan behar zirela, ez dakit Bilbora gestio batzuk egitera, eta hastu zula bere zabakoan dutua. Ingo dizu, foto kopioak ingo dizugu, izena, eta izena nozun aitaren izena. Eta bera bazetan berea, aitaren izena, eta zabakoan dutua lortuta, jarritu zuten bidea, eta aitaren gana. Nuna eukitu ziren, Enkarterrian edo Santanderren inguruan ez dakit, baina hor nun bai. Baina nik uste dut nazionalen kanpoan izan ziren. Pasatzea frentea askoz arrisku zen. Eta, aita hartu, eta nik uste dut, hori da nire susmoa, eraman zutela baserrekan, hor biziko baserrekan. Eta, hemen osan izkutotan.